Bueno. Urrengo gonbidatua, hemen arrazoi batengatik dago. Eske, izan ere, behai, iruditu zaio gu beretaz aztu ingeala. Ja, ora, estrellita kutsu hori sartu zaio bakizu, eta ya no me llamáis cabrones, esan digu. Eta zaigu beste erremedio gelditu eta deitu inberri zen digu. Hemen daukau, zenbat aldiz etorri zaila, Telmo Irureta! Bai! Bota bertxo, Tel. Zakila. Bustana. Pitua, pitirina, txintxirikailua. Irugarren hanka. Anaia txikia. Anaia ezain txikia. Makilatxo magikoa. Biberoia. Taudankulua. Instrumentua. Soldadutxoa. Joysticka. Tirretoia. Txanogoritxo. Buruzoltxo. Lagun negartia. Nahi duen antzat biharko gozaria. Deitu. 665, 7-8-2-6. Zer gertatzen da? Nobioak utzi egin nagoela. Banandu egin geha. Ondo gaude, Bueno, bera ez dakit. Gu bai. Gu bai, ez da? Ni anaia baino hobeto. Lasai polit. Seguro norbaitek apunto duela zenbakia. Go esango politiago. Bueno. Hori. Baina go esan da telefonoa eman da, asko ikezaka kontatzeko. A ver, ahora que me invento. Bueno, así era ondo, ¿eh? Es ondo. Bueno, gustatu zaizue? Zenbat izen dituen gure muñekitoak. Muñekitoa beste bat. 665, 7-8-2-6. Gero bazpare errepikatuko dela. Hori. Gogoratzen dut, baginaren bakaizketak antzeranean, Aitziber Garmendia eta Ginoa Garai aktorek baginari eman zaizkion izenen zerrenda luze bat tauladatu zutela. Ze xaladian, da ze graziakin egin zuten. Gero esan nien, nire etxean baginari beti Mari Simona deitu izan zaiola. Hitz hori falta zitzaiela. Eta Itziberek, urrengoan Mari Simona izango dut. Hori izan zen Zumaiako Aita Mari antzokian. Eta handi denbora batera, zestoan, hartuatuko zutela jakin nuenean, joatea erabaki nuen. Zantzaki obra asko gustatu zitzaidan, da berriro ikusteko gogoz nengoen, ez? SMS bat bihali nion, egun baleenago, Super Garmendiari. Bihar Mari Simonen bakarizketa, ke guai. Jungo naiz, horaxe, en plan, indirekta, direkta. Esango du Mari Simona? Ez du esango? Bai. Alua, pelutxea, pototina, felpudua, pepitila. Eta benga izenak bota eta bota. Baina, tita, atoa kaina. Izenak, azkenik izena. Ez dakize, eta bukaeran esan zuen. Eta Mari Simona, eta ni
Etxea itzuli nintzenean, aitziber mezua nuela ikusi nuen. Marixu Mona zuri dedikauta zijoan, eta ni, Eskerrik asko zure Marixu Monagatik erantzun nion. Chiquitina! ¡Ole tu chocho! ¡Ole tu chocho! Nahi nizun izan kristona zehala, eta plazera da hemen zurekin egotea. Beste hauekin ere, baina... Ezke batzutan, nahi ez dituanak entzun behar izate ditut. Te he visto con el actor ahí abajo. Sí, es que trabajo con él. Es guapísimo. Yo más. Tu otro estilo. Ala mutilak, nik ez dut otro estilo izan nahi. Nik gozari eman nahi dizuet. Sei bolsas, sei bolsas,